directo, ¿no? No, pero no están calificados. No, aquí no hay motores. Vienen de la zona roja. Metrotan izan behar ditugu ja. Hemen ditugu estrina! Hemen dugu! Kaja Ruben taldeko txigundulari izan gara dena! Ordugu, oita mazazpi, dorfanarekin, Andoitz, Azurrumendi izan daiteke. Bakatu, Jesus Herrada izan da. Gaurkoan garaipena lortu duen txirrindularia. Jesus Herrada Kaja Ruben taldeko txirrindularia ordu ez, 2 ordu, 58 minututako. Denborarekin izan da Adrián López helbu garatzen. Lehena heldu. Beste sprint bat ikusten dugu hemen dago beste tropeltxo hori. Gure honetan ja minutu bat bete da lehena heldu denetik eta hori ikusten dugu hori 8 lagunez onturiko tropel hori. Batek aldetik zioetorren tropela. Noren urtean Ricardo García Natungazen Azia taldeko txirrindularia bien bitartan ikusten dugu minututa 40 segundutara ez dutian abarmena dute. Goiko lexiatik pasatzerakoan 19. kilometroan, en el kilómetro 19 en Goiko Lexia ya eran 8 los ciclistas que iban escapados a 1 minuto del... El txalo eran ez da txabak, txapelunentzat. Aiten elastikoa jasotzen txaloak lehen euskaldunarentzat. Gómez, Antonio Pedrero e Ibai Salas con el director Seguros Bilbao taldearentzat. Goiuna eta Mikel Artetxe izango da Ordugu, 3. postuko Garaikurra eta Lore Xota jasotzen. Postera. Eta ordugu, Asier Urgoitik Iroltik Gregotian eskutik, Garaikurra eta Lore Xota jasotzen txaloa berenentzat, txaloan Jo Pardorentzat. Larrabetxuko udalaren eskutik eta Larrabetxuko udalaren Garaikurra denez, Tomas Ordeñan alkate jaunaren eskutik jasoko du, gaurkoan 11. Jesus Loroñoren sari nagusi ondia, gaurkoan garaipena lortu du, ordu txirrindulari garrantzituena gaurkoan 11. edizio hontan, eta nola ez? Ordugu Tomas Ordeñan alkate jaunaren eskutik, txapela jaso, aita ere Lore Xota emango dio Garaikurra eta Lore Xota emango dio garaipena. Ordu hori dugu lider eta benetan ja urtengo 2010 urtean oso zaila izango du elastiko hori bere gainetik, bere soinetik galtzea. Ordu Pello Bilbao iaskoan hemen garaipena lortu zuen txirrindularia, Naturgas Energia taldekoa, aurtengoan zirkuito hortan lider dijoan txirrindularia, txaloa berarentza, txaloak liderarentza. Zorna hori jasotzen, lidera izan den Jesus Herraren eskutik, eta nola ez, argazki ofiziala ateratzeko txaloak, txapelunentzat, txaloak aurkoan, aurtengoan 11. Jesus Loroño edizionetan, txapelunak izan diren guztientzat. Guzti hori onera urbiltzeagatik, 1000 esker 11. edizionetara urbiltzeagatik, eta